Zelako, antxamendu gogoa egon zen, Ukrainako zonalde ez Errusia zaleetan, baizik eta Errusiraz ez egiten duten, edo Errusiera nagusiki hizkuntza bezala erabiltzen duten zonaldetan, hau da, Ukrainako hegoaldea eta Ukrainako ekialdea. Hor, altxamenduak egon ziren Maidanak montatu zuten. Osa, Maidanak montatuta erregimen aldatu daiteke, ezta? Estatu kolpe bat mandateko. Gu gure mantanak montatu dugu. Odesan bat, Mariupolen beste bat, Kharkoven beste bat, Donetsken beste bat, Lugansken beste bat. Odesako Maidanak nola bukatzen dute. Kharkoven ere, Kharkiven egin zuten izan zen, bidali Pravi sektora. Jendearekin postean eta aritzen, eta boterea berresuratzen. Leku batzutan egin izan duten, ezin izan duten Donbasen. Donbasen milizia kontrolatu zuten. Eta duan esku muturrekoek indarrez ez izan duten arma. Baina Kharkiven bai, Mariupolen ez, Mariupolen ejertzituak hartu zuen. Odesan, nola bukatu zuten bertako Maidanekin? Badatu zuen, hamarnaka eta hamarnaka pertsona eraginiz, errez. Sindikatuen etxean sartu zirenek, babestera, eta han erre eta ere egin zituzten tipuz. Hori gertatu ostean, orduan hasten dira miliziak antolatzen Donbasen. Sinesgarria da, ez da? Gure datoz, gure bila datoz. Por cierto, Odesakoak zertarako bali beldurra sortzeko. Zezu beldurra sortzen zuen ja mobilizazioa desaktibatu egiten zu. Hori zen den beldurra. Eta Donbasen martxan jartzen da erresistentzia, baina ez dago gerentziarik. Independentzia aldarrikatzeko asmoa erakusten dute eta erreferenduma ospatzeko asmoa. Erreferenduma ospatzen den egunean, pentsaz azute, eskuin muturrekoak juten dianak batez ere Kievetik, baina ez Kievetik bakarrik, beste Ukrainako beste herrietatik eta hirietatik, bi hiru pertsona ere egin zuten, bi pertsona zegoazenak bozkatzea. Triste, imaginatzen dute Euskal Herriko autodeterminaziorako eskubide egitatzera goazela, eta bidean, Espainia fascista batzuk ere egite dituz. Triste da, ez da? Hoxe bera garratu zen Donbasen. Eta gerra, nork hasten du? Kievek hasten du. Lehenengo tiroan notatzen du. Kievek, eta Kiev hasten egiten konkista gerra bat. Bombakatzen eta konkistatzen du. Zuzenean. Baina badazkagu, proiektuko ere gaia ezpena, esan ez, gure umeak eskoletara joango dira, beraien umeak sotanotan egongo dira gordea. Hori interneten dago, ez gaude inventatzen ari ez, garbi dago konkista gerra bat egin dute. Eta konkista gerra horretan, egia da, momentu batetan, aurrera pausu handiak ematzen duztela. Iaia Donbas osoa kontrolatu hartzea. Hori izan zen, 2014ko udara. Kontua da, iaia Donbas osoa hartzen dute. Eta badago kontraofensiba bat berriro ere haizea ematen diona errebeldei, Donbaseko errepublikei, eta berriro ere behintzat lur zati bat berreskuratu dute. Hori egiten dute Errusiako gobernuaren babesa dute. Eta Errusiako inteligentzia militarraren babesa, Errusiako armak, eta inkluso esaten dute, nik oso sinesgarria dela, Errusiar tropa txiki batzuk, interbentzio talde txiki batzuk, sartu egiten direla, Donbasen laguntzeko milizi. Momentu horretatik aurrera, egon ziteken edozein proiektu alternatibo, edo edozein ikuspegi soberanista garatzeko aukera bukatu egiten. Zer gertatzen da? Zu etorkizun ekinek baldin badezu, Errusiako babesa beharko duzu. Eta hori, Putinen ekako txartean esanetara gomarko duzu. Ez gu jumar ginen Luganskeko hirira, eta ezik izan genuez, egon ginen presorak brigaderekin taiek bikazutenez, baitzik duten utzik baten hiri hortara, orduan gero bidali ziguten Altxeuskeko herrira. Altxeuskeko herri hortan, hori egon ginen kuartel batean, presorak brigadako horren barnean dagoen beste bataioi baten kuartelean, dela Laurundalaua, hau da bataioi komunista. Eta horretan pasan dutuen, hori, gazte hauek. Hortan bidean,
Pasa ginen, udan gatazaren ondorioz, herri guztiz sarraskia dutak zuen herritatik, baina ikusi dut adibidez, bomba bat zegoen klabatuta eta ez zuela eztan dagi. Eta da ikusi genuen beretan nola egitu ziren herri horiek, Ukrainiar ejertzituak eragindako sarraski horiek nahutzi zituzten herri hauek, eta egia esan izan zen, lehenengo txoke hori izan zen ikusi genuen lehenengo imagina, eta nahiko gogorra esan ikusi genuen guztia erreta, Eliza tiropeatuta, herri guztia hori hankaz gora. Ikusi izan ez dut. Altxesk herrien ez eta Baskeko Errepublikaren barruan, berez bere kudaketa eta zonaldeko kudaketa egiten du Prizren Brigada. Prizren Brigada sortu zen 2014ko udan edo, uda partean, dinamika voluntarioak, eta Prizren Brigada horiek dira Luganskeko Errepublikatik gobernuaren, Luganskeko Errepublikaren gobernuatik autonomoak edo. Eta orduan, jakin bako duguna da Prizren Brigada horretan, sortu zenean giro hori, zerrosik esan bezala, egon ziren eraiketa pila bat Ukrainako beste zonaldeetan, eta ikusi zuten behar bat, haien herritan eta egiteko resistentzia bat Ukrainian fascismoari. Eta orduan erantzunez, sortu zuten tan milizia herrietan, da hori, zonalde honetan sortu zuten Prizren Brigada, voluntarioak hartu zituzten bere barruan, voluntario horiek dira oso brigada heterogenoa, ez da bat ez daukate proiektu politiko bat berdina daukatean bedu guztiak. Hor barruan badaude komunistak, badaude sozialistak, baita badaude nazionalistak rusiarrak, baina ultranazionalistak rusiarrak. Egon dira momentu batean egon ziren nazional-sozialistak minio burutik jota zuen tipo batzuk. Eta ere badaude zonalde honetan, Prizren Brigada zonalde honetan bago minoria bat edo kosakoak. Ukrainiako, Donbaseko eskualdea eratu beharko dira Ukrainiaren menpe oraindik onartuko luketen Rusia Federazioak egiten badio. Eta beste korronte bat, dira txikiagoa. Eta sentitzen dira Ukrainiarrak, baina ez dira fascistak eta erabaki dute hori ez dela nire gobernua eta nahiz eta ni Ukrainiar sentitu, jungo naiz hauekin, borrokatu dute Ukrainiar fascista hauen aurka, hauek dira nire interesen aurka.